Greziako gizartea. Nolakoa zen gizartea Greziako polisetan. Greziarren artean ez zegoen berdintasunik. Eta, horren ondorioz, pertsona guztiek ez zituzten eskubide berak. Gizon gutxi batzuk baino ez ziren hiritarrak. Eta, haiek soilik zituzten batzarrean bozkatzeko eta hiriko gobernuan, edo auzitegietan, parte hartzeko aukerak. Aldiz, Greziako biztanle gehienak, hau da, emakumeak, metekoak edo atzerritarrak, eta esklaboak, hiritarrak ez zirenez, bizitza politikorik kanpo zeuden. Hiritarrak. Guraso greziarrak zituzten gizonak soilik. Bozkatzeko eta kargu publikoetarako aukeratuak izateko eskubidea zuten. Armadaren partaide ziren gerra garaian. Eta nork bere ekipamendu militarra ordaintzen zuen. Metekoak, guraso greziarrak ez zituztenez atzerritartzat zeuzkaten. Artisau eta merkataritza lanetan aritzen ziren. Zergak ordaintzen zituzten, baina ezin zuten parte hartu politikan. Armadako kide izan zitezkeen, baina inoiz ez aginte postuetan. Emakumeak etxean sartuta bizi ziren, etxeko lanei emanak. Ez zuten batzarrean parte hartzeko edo bozkatzeko eskubiderik. Ezin ziren etxetik bakarrik irten. Norbaitekin egin behar zuten hori. Esklaboak norbaiten jabetzakoak ziren. Eta ez zuten inolako eskubiderik. B mailako izakitzat zeuzkaten. Batzuk etxeko lanetarako erabiltzen zituzten. Baina, beste batzuek oso baldintza gogorretan egiten zuten lan. Mehatzeetan, batik bat.